Egunon jainkoak, ETB-ko ikusentzuleok, ongi etorri berriro, igandero egibidean dugun itzordura. Urriko azken aurreko domekan, domun edo mundu osoko misioen eguna ospatzen dugu elizan. Herrien evangelizatzerako jardunaldi honetan, diru bilketa berezia egiten da, zailtasun handietan diren eliza misiolarien mesedetan. Frantzisko Aita Santuak gogoeta bat eskaini digu. Jesus berpiztuaren azken mezua ekarri nahi izan digu oroimenera. Zuen gain jaitziko den Espiritu Santuaren indarra hartuko duzue, eta nire lekuko izango zarete Jerusalenen, Judea osoan, Samarian eta lurraren bazterreraino. Gogora ekarri dizkigu misioekin loturik dauden urteurren bereziak. 200 urte dira herrien evangelizatzerako kongregazioa sortu zenetik. 200 urte ditu sinismenaren zabalkunderako ekimenak. Erakunde hauek eta aur misiolariak eta Pedro Apostolu Santuaren ekimenak 100 urte bete dituzte Aita Santuaren babespean. Nire lekukoak izango zarete. Hitz hauen bidez, kristau guztiok deitu bagara Kristoren testigantza ematera. Jainko aitak, Jesus mundura bidali zuen bezala, halaxe kristau guztiok, Kristoren misiolariak edo lekuko leialak izateko deia jaso dugu. Elizak, Kristoren ikasleen elkarteak, ez du beste egitekorik, mundua evangelizatzea baizik, Kristoren testigantza emanez. Elizaren nortasuna evangelizatzean datza. Honetan da Jesusen irakaspenaren indargunea, espirituaren eraginpean jakina. Bataiatu guztiok misiora deituta gaude. Elizan eta misioa beraz, elkarte zenaz gauzatzen da, elkarrekin arituz, ez bakoitza bere aldetik, evangelioa bizitzea eta transmititzea banakako ekimena balitz moduan. Ez da kasualitatea Jesus jaunak bere ikasleak binaka bidali izana. Horregatik, misioa aurrera eramateko elkarte txiki baten presentziak erabateko garrantzia du. Kristoren misiolariak ez doaz beren burua agertzera edo beren giza mailako gaitasunak erakustera, baizik eta ore handitzat dute Kristo hitzez eta ekintzez eskaintzea, guztiei evangelioa alaitasunez eta zintzatuzunez iragarriz, lehen apostoloek egin zuten bezala. Paulo 6. idatzi zigun, gizaki garaikideek gusturago entzuten diete testigantza apala ematen dutenei, ondo irakasten dutenei baino. Eta irakasten dutenei entzuten badiete, testigantza ematen dutelako da. Guztioi eskatzen zaigu lehen kristauen ausardia eta zintzotasuna berreskuratzea, Kristoren lekuko sinisgarriak izan gaitezen bizitzaren esparru bakoitzean. Kristoren jarraitzaileek ez dute proselitismoan erori behar. Torkinak, errefuxiatuak eta egoera zailetan daudenak beti izan behar ditugu aurrean. Hauekiko arreta pastorala ez da inoiz alde batera utzi behar. Tokiko fededeurei ere lagundu ahal izango baitie kristau fedearen poza berra aurkitzen. Elizak beti bere mugetatik haratago joan behar du, Kristoren maitasuna denei iragartzeko. Lan hori ordaindu ezina da. Horregatik Aita Santuak gogora ekarri nahi ditu misiolariak. Urrutiko herrialdetan beren bizitza ematen dute, anai arreba berriekin Kristoren gorputza osatzeko. Eliza osoaren izenean, Aita Santuak eskerrak ematen dizkie. Propaganda fide Eliza erakundeak 4 mende bete ditu misioak zabaltzen. Lurralde berrietan sortu ziren gaurko elizbarruti bizienak. Beraz, egin dezagun otoitz jarrai dezala espirituaren argiez eta kemenez, Eliza misiolariaren jarduera koordinatzen, antolatzen eta Kristoren biziaz betetzen. Espiritu berak piztu zuen Polin jarikoten sinismeraren zabalkunderako ekimena,
orain 200 urte. Misiolarien alde bildu nahi izan zituen otoitzak eta limosnak. Alegin handia egin zuen. Hortik sortu zen urtero domun edo misioen igandea ospatzea. Charles de Fourbin-Jasson gotzain frantziarrak aur misiolarien ekimena antolatu zuen. Lelo hau errepikatzen zuela. Aurrak evangelizatzen dituzte. Aurren alde otoitza egiten dute. Aurrek mundu osoko aurrei laguntzen diete. Jean Villard Andreak Pedro Apostolu Santuaren ekimenaren bidez misioetako apaizgaiak eta apaizak ere sostengatu nahi izan zituen. Apaiz misiozaleen elkartea ere espirituan eragine sortu zuen Paulo Manna doatzuaren bultzadaz. Guzti hauek osatzen dute Aita Santuaren misio ekintza. Amaituko dugu misioen alde otoitz eginez. Zatoz Espiritu Santua, emaguzu zure indarra, gure esparrutik irten gaitezen lurraren azken bazterreraino. Egizu sinismenaren poza dazta dezagula, eta ekintza xumeen bidez zure hitza zabal dezagun. Jauna, sortu egizuz misiolariak gure artean, eta otoitzaren bidez eta karitatezko ekintzen bidez, zenide berriak sortu daitezela. Kristoren lekuko eta haren maitasunaren eragile izan gaitezela. Maria, misiolarien erregina, otoiz gure alde. Amen. ETB-ko lagunok, ondo izan. Hurrengo igander arte, agur.